Gure ana bizkai aldera joan da. Anak ere pertsonaia bitxi baten historioa kontatu nahi digu, patakonen historioa. Badakizue, patakon, daukanari kendu eta behartsuari emon. Aurrera ana. Kaixo bakarne, kaixo ikusentzuleok. Gaur, bakarnek esan duen bezala, patakon iburuz itzegin godizuet. Esaten dute, patakon larrabetzukoa azela. Horregatik etorri naiz larrabetzura larrabetzu bizkaiko herri txiki bat da. Asua baiaran dago eta oso polita da. Bertan, etxe bitxiak daude, esaterako horra hor sarriko jauregia, bere fresko eta guzti. Baina esan dizuet, patakoni buruz hitz egingo dizuedala. Beraz, hasi egingo naiz. Behin batean, patakon, mendira joan zen egurbila bidean alargun bat ikusi zuen negarrez. Urbildu zitzaion eta galdetu zion. Zer daukazu handere, zergatik egiten duzu negar? Markez jaunari, errenta ordaindu behar diot eta ezin ez dut, etxetik botako nau, Hiru seme baditut. Patakon. Patakon, isilik eratu zen, pentsakor, eta bapatean esan zion. Lasai ogon zaitez, nik lagunduko dizut eta alarguna bere etxera eramantzuen. Dozena bat arraultza, bos kilo irin eta amar dozena porru zizkion. Horrela, alargunak errenta ordain duzuen. Gauean, patakon, markez jaunaren etxera joan zen, eta bi dozena arraultza, hogei dozena porru eta amar kilo irin lapurtu zituen. Baina markez jaunak lehiotik ikusi egin zuen eta esan zion. Patakon, ikusi zaitut, ikusi zaitut! Patakonek lasterkai ez egin zuen arrautzekin, porruekin eta irinarekin. Dena alargunaren etxera eraman zuen. Gero, Herriko Elizaren dorrera joan zen eta erlojua ordu bat atzeratu zuen. Jarraian, lastopillo bati su eman zion Elizaren ondoan eta azkenean kanpaiak astindu zituen. Herriko jendea Elizara hurbildu zen sua itzaltzera, antzegoen patakon, jendeak ikusi egin zuen. Urrengo egunean, Markes Jaunak herriko guardia bidali zuen patakon atxilotzeko asmoz. Patakon herriko plazan zegoen herriko jendearekin. Guardiak esan zion. Patakon, atxilotu egin behar zaitut Markes Jaunaren etxean lapurtzeagatik. Eta patakonek erantzun zion. Nik ez dut ezer lapurtu. Guardiak. Ez, Non egon zinen Bart gaueko amaiketan? Patakonek. Gaueko amaiketan? Gaueko amaiketan? Ah, Elizaren aurrean egon nintzen sua itzaltzen. Guardia isilik geratu zen. Bapatean, tabernan zegoen jendeari begiratu zion eta galdetu zuen. Egia alda hori? Eta herritarrek denek batera esan zuten. Bai, bai, egia da, neuk ikusi dut. Orduan, herritar batek guardiari esan zion. Eta zu, non egon zinen zu, joan alzinen zua itzaltzera, eta beste herritar batek, neuketzintu dan ikusi, eta beste batek, ez? Guardia, isil-isilik zabalik geratu zen. Horrelakoa zen patakon, daukanari kendu eta behartxuari emon. Bizkaian horrelako amaika historio kontatzen dira, eta ia beti patakon izaten da protagonista. Larrabetzutik, ana miru, mirutegiarentzat. zat. Bai, Bizkaian oso ezaguna da patakon. Eskerrik asko, Ana. Behin batean, patakon, mendira joan zen egur bila. Eta alarguna bere etxera eraman zuen. ¡Guardia que sanción!